energetikoak eskubidea behar duela, Mikel Otero ari da defentsa egiten, lerraburu nagusiak batu egingo ditugu, ondoren albistegietan ere erakutsiko dizkizuegu, berriz ere garraioaren gaia bilduta, gure gaurko gonbidatu ezak eta kaso taxiz edo garraio publiko edo nola iritsiko zen. Mitxel Akuntza, elako idazkari nagusia, egunon. Egunon, hoi. Bueno, lehenik eta behin gaur ezagutu berri dugun portzentaje horren inguruan galdetu nahi zut, kontsumorako prezioen indizeak itxaropenik bagenuen jaitsi egingo zela, baina entzun dugu ezta, eta Ainhoa Etxaiek esaten zuen, gezurra dirudela edo duela urtebete esan izan baligute, puntu terdi eta uneko 9an kokatu izan balitz KPIa txalokarituko ginenik ere harrigarri izango litzatekela. Bai, hala da. Uste dut denok somatzen dugula eta gizarte honetako gainera sektore ezaugarrienak areta eta gehiago, ez? Eta gure ustez hemen sakoneko ondorio badago. Eta hemen da pobretze fase batean sartu garela eta gainera pobretze fase hori azkartzen ari dela. Ez? Eta hori ematen da testu inguru batean non enpresa gehienek inoizko etekinak lortzen ari diren. Eta horren ondoren guk esaten duguna da, bueno, hemen ze neurriak jarriko dia martxan eta ze neurriak behar dia. Eta gure ustez, bintzakuk sindikatutik ikusten duguna, eta gizartean oro har uste dut ere hori ere ikusten dela, jendeak neurriak behar ditu. Neurri publikoak, beraien bizi baldintzak hobetzeko, ez? Eta guk esate dugu, non daude neurri horiek? Non daude neurri horiek? Eta ikusten duguna da, kasu honetan, datozen neurri horiek gaina Euskal Herritik kanpo etortzen diela. Bai, Madrilgo gobernutik, edo Europak proposatzen dituen gauza batzuk, ez? Eta hemen ez da planteatzen ari neurri, ez dakit aldarrikapen bat oso argia honi aurre egiteko. Ez? Eta guk oso garri esaten dugu, hemen gauza batzuk egin behar dira, beste soldatak defendatu. Pentsioak, laguntzak, garraioaren laguntza dibez, oso agerikoa da ze gertatu den. Espainiako gobernua jarri du hori martxan. Ez egon hemen hezkuntza arazorik. Eusko Jaurlaritzak edo Nafarroko gobernuak bazuten hau lehenago egiterik. Ez zuten egin. Ez dutelako hau buruan, ez? Eta gero bestalde beste neurri batzuk hartu behar dira, beste etxe bizitzarekin edo aldaketa fiskalarekin. Hemen ez da aldaketa fiskal bat egin nahi, ez delako molestatu nahi gehien dutenei. Hau da, Eusko Jaurlaritza eta Nafarroaren gobernuaren klasiko bat, ezaugarri bat. KPIaren portzentajearekin aurrez aurre talke egiten duena, okuk emandako beste ondorioa da, erosketa saskiak ehuneko 15 hazkunde izan duela, honi gainera azken hilabeteetan erosmen ahalmenak ere oro har langile guztien artean bera egin duela. Bueno, ikusten dugu, ez da, herritar zaurgarri kopuruak ere datozen hilabetetan gora egiteko arriskuan nabarmena dela. Hori da, hain zuzen ere esan nahi nuena, ez? Ez dute pobretze fase batean sartu garela. Eta honek ja ondorioa ditu. Eta begibistan dago, jende askok oso gizki pasatzen duela, eta gainera norabide argirik ez duela ikusten. Eta horregatik guk interpelatzen ditugu instituzioak eta alderdi politikoak esateko duzu, honi norabide bat eman behar zaio. Eta orain arte egin ez den politika bat egin behar da. Eta horregatik insistitu nahi dute horretan, ez? Beste laguntza batzuk, beste neurri batzuk behar dira orain arte ikusi ez ditugunak. Eta hemen ikusten duguna gure instituzioetatik, Eusko Jaurlaritzatik, edo Nafarro gobernuatik ikusten duguna da, lidergo falta bat, inakzio bat, esateko, bueno, hemen, noiz arte itxun behar dugu, ez? Etxe bizitzarekin noiz egingo da zerbait, ez? Garraioak dauden eguneko laguntzak egonkortuko dira edo desagertu behar dira. Badago plangintza bat horretan, eta soldaten eztabaida, eta inbertsioen eztabaida hor dago. Hemen beste RGIren eztabaida jarri nahi dugu berriz ere mai gainean, RGI handitu beharko delako, pensatu behar delako gaina, gero eta jenderia izango dela horren beharra izango duena. Ez? Zer egin behar du gobernu horrekon? Mantendu behar du bere garaian egindako murrizketa? Gaur egun RGI kobratzen duten pertzeptore horiek 300 euro gutxiago kobratzen dute. Garai batean kobratzen zutena baino murrizketa bat egon zelako, halako gauzetaz hitz egin nahi dugu. Soldatak epatu dituzu eta kaso bizirik edo bizien dagoen debate honetan administrazio publikoko langileen soldata da. Atzo sindikatuak haserre atera ziren bileratik, Espainiako gobernuak egindako proposamena Euskal sindikatuek lotsagarria iruditzen zaiela esaten dute, 8% igoera proposatzen dute 3 urten buruan, eta gaur beste bilera bat izango da, ezta? Bai, Azpiazuk atzo proposamen bat egin zuen, ez? 3,5 langile publikoan soldatak igotzeko.
azpiazuri kaso egiten baldin badiogu, edo proposamen hori aurrera ateratzen baldin bada, horrek esan nahiko du, azkenengo 10 urtetan, langile publikoek 20% erosalmena galdu dutela. 20%. Ez? Orduan, hemen muinean dagoena da, berriz ere Eusko Jaurlaritzaren posizio bat. Eta soldatak ez direla defendatzen. Eta soldatek gizarte batean duten garrantzia ez dela defendatzen. Hor langile publikoen arloan esaten zuten Espainiako gobernuak mantentzen duen igoera hori, mantendu baino ezin duela egin, ez duela eskumenik igoera handiagoa dematu izan. Aitzaki hori jartzen delako. Aitzaki hori jartzen da, baina muinean hemen zer dago ez dutela langile publikoen soldatak igo nahi. Ez? Eta arazoa baldin bada, Espainiako gobernuak muga batzuk jartzen dituela, zergatik ez da bihurtzen hori, lehentasun bat. Eta zergatik ez da borrokatzen hori, eta zergatik ez dago lehia politiko bat, hortan konfrontazio bat, planteatzeko, eta ez da egia ere. Aldundietan eta udaletxetan langileen lan baldintzako betu dira, eta badaude formulak, eta Eusko Jaurlaritzak badaki formulak badaudela, ez? Baina guk beste gauza bat esaten diogu, kasu honetan ere H. Bilduri eta PNV-ri, Madrilen muga bat baldin badago hemengo langile publikoen soldatak mugatzeko, egin behar dutena da, eztabaida planteatu. Eta baldintzatu besteak beste hurrengo Espainiako aurrekontuak. Nola daude honetan harremanak LAB sindikatuarekin? Bueno, esango nuke hobeak izan diela. Esango nuke hobeak izan diela. Bueno, burura etortzen zaizkigu esate baterako Arabako metalgintzaren akordioaren inguruan izandako, bueno, aurrez aurreko iritziak, ez da, soldata igoera defendatzen zuten, nola igoera ere 15% izan zen. Akordioaren berri izan ostean, zuk zeuk erantzun zenuen irratian, txonetako irratietan, igoera hori etzela erreala izango, eta ondoren, Arroyo jauna, labeko koordinatzailea gurekin izan zen, eta hauxe erantzun zizun. Bueno, gu badakigu helarentzat herrialdeko hitzarmenak ez direla horren importanteak, bere tradizio sindikalean garrantzi handiago eman dio enpresako hitzarmenei, baina guretzat herrialdeko hitzarmenak oso importanteak dira. Badira milaka langile, ez daukatena enpresa itunik, eta hoientzat herrialdeko hitzarmena da zoru bakarra, beraien babesa, milaka dira prekarizatuenak, eta hoiek guztiek berehalako onura izango dute. Baina gainera, enpresako ituna daukaten hoientzat ere, zorua altzatzeak ere, ahalbidetuko die ere enpresa itunak ere altzatzea, ez? Bueno, esango nuke, begibistan dela, hori zuzenean ez dela egia errealitate badago, eta elak hitzarmen sektorialen alde egiten du, eta dagoeneko gaina 5 hitzarmen sektorialak sinatu ditugu Euskal Herrian, eta denek dute KPI-ren bermea, denek. Denek dute KPI-ren bermea, hori, eta gauza batzuk gehiago ere bai, ez? Uste dut hemen labek zailtasun bat duela, eta erantzun barko luke, besteak beste, zergatik ez duen bete helarekin zeukan akordi bat. Martxan jarri ginenean eta grebetara jo genuenean, esan genuen, bueno, bazen sindikatuen artean, komisiones ere zegoen hortan, sinatzera minimo batzuk. Nun daude gure minimoak sinatzeko konbenio hori, eta hor adostu genuen, ez? Adostuko zena, izango zena langile gehienentzat, ez bakarri gutxi batzuentzat, ez? Eta pasa dena izan da kontrakoa, labek ez duela bere hitza bete, eta beste gauza da sinatu dela. Eta gainera sinatu den hori oso kaskarra da, gure ustez gauza batengatik oso kopuru txikiari aplikatuko zaielako. 10%, Arabako metaleko langileen 10% besterik ez zaio aplikatuko. Eta gainera badago beste elementu bat. Oraindik konbenio horrek badauka, Rajoy bere garaian enpresei emandako abentaile bat, ez? Nahi dutenean, uzten diote aplikatzeari, konbenio aplikatzeari, ez? Orduan, hori hartuta, labek ere erantzun barko luke, hemen, zergatik greba egun batzuk deitu genituenean, deituta zeudenean, akordio hau sinatu zuen patronalarekin. Hori da labek erantzun barko lukena. Elak ere oraindik airean dauden lan hitzarmenen inguruan marra gorri moduan izango du, soldaten igoera inflazioarekin lotuta ez baldin badago? Bai, guretzako soldaten defensa momentu enten gainera funtsezko elementu bat, funtsezko aldarri bat. Beti esan dugu, hor prekarietatea jartzen dugu sindikatoren estrategiaren erdigunean, eta orain testuinguru hontan jakin da ere pobretzea zabaltzen ari dela, KPI-ren defensa ezinbesteko elementu bat, eta jakin da ere insistitu nahi gauza batean, askotan ere komunikabidetan honek ez duelako jartzen handirik izaten, baina momentu hontan
IBEX 35 zenbakiak ikusten baldin badira, guk ikusten duguna enpresa askotan da produkzio handia dauela. Eta toki batzutan badaudela produkzio hori atera ezinik. Ez? Eta dauzkagun datuak, baina ez helarenak, datu publikoak dira, ekonomiari buruzkoak, esate dutena da, enpresa askok eta sektore askok inoizko etekin altuenak, handienak lortu dituztela. Argudio hori erabili da baita ere, ArcelorMittalek aldi baterako enplegu regulazio txostena aurkezteko asmoa adirazi duen, ezta, 9.000 langile, tartean euskal fabrikak ere bai, sindikatuak esan duzue, ulertezina dela, izandako mozkina kontuan hartuta motoretako txostema da aurkeztea. Bai, askotan pasatzen dago, lotxagarria da. Lotxagarria da, eta gukasontan, esatu, hemen dago autoridade publikoa esatuko ezue, hori ezin duzu egin. Irabazi duzue, nahi zenutena baino gehiago, espero zenutena baino gehiago, eta ben gauza batzuk ezin diagin, hemen muga batzuk jarri behar dira, eta horretarako instituzio publikoak, horretarako egon barko lirateke. Atzera egin nahi nuke apur bat, lehen hitz egiten ari ginenen soldaten inguruko eztabaida horri helduta, Garamendi CEOeko presidentea Radio Euskadin izan delako, eta duela minutu gutxi adierazpen batzuk egin dituelako soldataren inguruan, eta bere asmoa, Espainiako gobernuaren norabide bera jarraitzea dela adierazi du, soldata egoerari dagokionez, hortaz, 3 urtean 8% igoera izango litzatekena, administrazio publikoko langilei egindako proposamena, enpresa pribatu askotan ere bai, edo hori behintzat CEOek markatuko lukeen norabidea. Zer iruditzen zaizu? Patronalaren hitzak dira. Eta kasu honetan, Garamendi Espainiako patronalaren buru da, baina hemen Confebaskek bere hitzak berak egite ditu. Eta begibistan da, zein den patronalaren posizioa, baina zuzen ere izkutatzen du leheno komentatzen dizuna. Garamendik ez du hitz egiten, ze pasa den iaz, ze pasa zen enpresen etekinekin, eta ze pasatzen ari den aurten enpresa etekinekin. Eta insistitu nahi dut hortan, Garamendik badaki enpresa gehienak inoizko etekin handienak lortzen nahi dira, eta hori ez dut esaten. Fiskalitateaz eta aberatzenei zer gai hartzea zedez, Garamendik onako esan du. Cuando estamos hablando muchas veces de los temas económicos y se mezcla las campañas electorales o lo que es la política, perdemos un poco el norte, ¿no? Todavía no he oído a nadie, nunca, de una administración, cómo se puede gestionar más eficientemente. Y no estoy hablando de recortar en sanidad, no estoy hablando de recortar en educación, no, ni mucho menos. Nosotros, el Instituto de Estudios Económicos hizo un estudio, salían en cuanto a solapamientos, burocracias, etcétera, del orden de 70-80 mil millones de euros también, que podían aflorar como consecuencia de una mejor gestión de las cosas públicas, ¿no? Fiskalitatearen arira egiten zuen, nolabait ere ez dagoela bermatuta aberatzenei jasotzen zaien zerga hori zerbitzu publikoetara bideratzen denik. Bai, bueno, uste nahiko adierazgarria izan dela, galdetu dioti fiskalitate ere buruz, eta txanda pasan egin du, eta beste gauza batetaz hitz egin du, ez uste dut ez dura asmo hondirik horri erantzuteko, ez? Baina begibistan dago, zein den patronaren posizioa eta pesatzen dut oso pozik daudela, baina Espainian agertzen dien eztabaida hauetan, edo Ayuso edo Andaluzien izandako hortan, edo ematen ari den berapen fiskale honen arira, ez? Baina badaki Garamendik, badaki hemen estatuan eta Euskal Herrian ere bai, Europarekiko dugun aldea oso handia dela. Eta hemen diru gehien dutenek gutxiago pagatzautela Europan baina. Goizeko 10 puntuan Mitxel Akuntzelako idazkari nagusi, eskerrik asko gurekin izateagatik. Izango dugu elkarren berri, ezagutzen ari garen albiste askok negu edo udazken gogorra izango dela aurre ikusten digute, hortaz eskerrik asko eta nahi duzun ere arte. Goizeko 10 puntuan albisten txanda Olatz Oruri, egunon? Egunon, krisia